Jesus Eguigurenek eta Arnaldo Otegik Elgoibarko baserri batean, Txillarre baserrian hainbat elkarrizketa egin zituzten, eta elkarrizketa horien bultzatzailea Pello Rubi izan zen. Eta Pello Rubiok, guri esklusiban, debateri esklusiban esan dionez, Arnaldo Otegi atxilotu bezperar arte izan zituzten elkarrizketak. Arnaldo, kartzelatuta gero, eontzian beste batzuek Ezker Abertzaleakoak hemen bilerak itzen Jesus Eguigurenekin. Handikan ere, Ezker Abertzalea presagoan segitzeko linea hortan, eta linea hori jorratzeko eta lantzeko. Genitu baino oso egun gutxi gago, hemen hurbildu zala Txillarren Jesusekin, bilera zuten, eta testigo naiz, han esan zian gauzak, desde logo, ez zer ikusirik kolaborazioan con banda armadak detenitu zuen bezala eta juzgatu zuen bezala. Baizik zala, garai honta llegatzeko, eta gero gertau zan, handi bi urtera, gertau zan, etak nola ja bere borroka armatua lagatzezun, eta danak usautzen dugu, neurri baten ze gertau dan azkenen urtietan. Eta da jende bat oso entregatzen dana borroka armatua geratzeko, pakea lortzeko, eta gero frustrazioak Jesusen da niretzat preokupantea, opiskat kontuan oki beharra zergaitik bere itxean, bere ingurukuak dia kaso gutxiena indiona jakinda beak, eta hor da, hemeroteka guztietan zesatezun, eta zela jundian gauza gertatzen beak esatezun bezala. Eta inorketzioen kaso egiten.